Kaixo denoi eta ongi etorri euskarazko Wikipediaren ikastarotxo honetako lehenengo bideora. Aurreko bideoa 0. aurkezpen txiki bat izan zen, ez balin badezute ikusi, hemen utziko dut lotura nahi balin badezute. Eta bideo horretan esaten genuen bezala, lehenengo bideo hontan hitz egingo dugu Wikipediaren oinarriei buruz, balorei buruz, filosofiari buruz, bai, pixka bat Wikipedia zer den eta zertan oinarritzen den. Hemen ikusten dezuten hau, euskarazko Wikipediako azala da. Hau, euskarazko Wikipedia da, baina guztira 300 Wikipedia inguru daude, ba, hizkuntza ezberdinetan egindakoak. Wikipedia bakoitza independientea da. Oinarri amankomun batzuk badituzte, bai, gutxi gora bera, oinarri berdinen gainean eraikiak dira, baina bakoitzak modu independientean funtzionatzen du, komunitatea da eraikitzen duena. Esan bezala, hau, euskarazko Wikipediaren azala da, ikusi dezakezuen bezala, ba, momentu honetan, 363.823 artikulu existitzen dira euskaraz. Zerrenda batekingo bagenu Wikipedia guztien artean, artikulu kopuruen arabera zenbagarren postuan dagoen bakoitza, oraintxe bertan, bideoa grabatzen nahi naizen momentuan, ikusi dezakegu euskarazkoa 31. postuan dagola, ba, esan dako artikulu kopuru horrekin. Batzutan gorago gaude, beste batzuetan berago, eta, bueno, ez da kopuru txarra, horrek esan nahi du gauza asko daudela euskarazko Wikipedian, baina oraindik asko falta zaigu egiteko. Eta egiteko dagoen guzti hori, gogoratu behar dugu, auzolana oinarri hartuz egiten dela. Hasierako orrialdera itzultzen baldin banaiz, hemen hasieran agertzen zen euskarazko Wikipediaren azalera, ikusten dezuten bezala esaldi bat agertzen dago ikaldean. Ongi etorri Wikipediara, zuk ere hobetu dezakezun entziklopedia askera. Nahiko esaldi sinplea ematen du, baino esalditxo honetan laburbiltzen da oso ondo Wikipediaren filosofia litzatekeena. Eta bideo honetan, ba, esalditxo honek gordetzen duen guzti horri buruz hitz egin nahi dut, eta hortarako, ba, zatika, jungo naiz, elementu diferenteak aipatzen. Bale, ikusten dezuten bezala, hasieran jartzen du zuk ere hobetu dezakezun, entziklopedia askea, eta orain dela gutxi arte, zuk ere hobetu beharrean jartzen zuen edonork aldatu dezakeen entziklopedia askea. Zuk ere hobetu eta edonork aldatu, nahiko antzekoa ematen duen arren, ez dira gauza bera. Ez da gauza bera, lehenik eta behin esatea edonork edo esatea zuk ere. Bai? Edonork esaten baldin badezu, azken finean ez da inor konkretua esatea, da edozein pertsona. Eta edozein pertsona esatea edo inorrez esatea nahiko antzekoa da. Horregatik, orain dela gutxi egindako aldaketan, edonor kendu zan eta zuk ere jarri zan. Zuk ere horrek interpelazio zuzena egiten dio Wikipedia irakurtzen duen edozein pertsonari. Wikipedia sartzen den pertsona guztiei zuzenduta dago. Seguru zuk ere badakizula zerbait Wikipedian falta dena. Seguru zuk ere egin zenezakela ekarpenen bat, ba, apasionatzen zaitun gairen baten inguruan. Edo seguru zuk ere badaukazula jakintzaren bat, ba, Wikipediako artikuluren batean falta dena edo txertatu litekeena. Ez du zertan zerbait handia izan beharrik. Agian zerbait oso txikia da, baino da modu bat esateko pertsona guztiok daukagula ekarpena egiteko aukera eta ekarpen hori egiteko bidea Wikipediaren bidez. Eta esan bezala, horrekin batera aldatu da baita ere hobetu terminoa. Orain dela gutxi arte aldatu jartzen zuen eta aldaketak, ba, denok dakigu okerrera ere izan daitezkeela eta Wikipedian ez ditugu okerrera egindako aldaketak nahi. Beti hobetzea da helburua. Hala ere, bai gustatuko litzaidake zehaztea, hobetu horrek esan nahi asko izan ditzakela. Beti ez da artikulu bat hobetzea, artikulua luzatzea edo izugarrizko artikulu puska idaztea. Zerbait hobetzea izan daiteke justu kontrakoa. Ba, oso luzea den artikulu bat hartu, berrirakurri eta berriz reformulatu eta agian, ba, modu laburrago eta argiago batean idaztea. Hori ere artikulu bat hobetzea da. Edo artikuluetan erabilita dauden erreferentziak errepasatzea ea oraindik ere baliagarriak diren edo ez, edo artikuluei kategoriak jartzea, bai, ze gero bilaketa egiterako garaian kategoriak ondo jarrita edukitzea oso gauza importantea da, eta hori ere Wikipedia hobetzeko modu bat da. Beraz, Wikipedia hobetzea ez da beti parrafo pila bat idaztea. Wikipedia hobetzeko modu asko daude. Esaldian horren ondoren agertzen zaigun beste termino garrantzitsua entziklopedia da. Wikipedia entziklopedia bat da. Eta hori ez zaigu ahaztu behar. Batzutan
zakit, entziklopediaren oso irudi finkoa daukagu, bai, ba, liburutegi batean, apalaren osotasun bat hartzen duten liburu potolo pila bat, hori izan daiteke agian batzuen imaginarioan entziklopedia bat, baina Wikipedia ere hala da. Eta horrek esan nahi du, Wikipedian idazten dugunean, entziklopedia batean idazten ari garela kontutan hartu behar degula. Eta zer suposatzen du entziklopedia batean idazteak? Ba, idazteko arau edo idazteko estilo batzuk kontutan hartzea. Bai, ez da gauza bera, nik nire sare sozialetan idaztea, nire blogean idaztea, edo nire urrutiko lagun bati email bat idaztea, edo entziklopedia batean informazioa gehitzea. Lehenik eta behin, adibidez, kontutan hartu behar dugu, bertan sartzen dugun informazioak nolabaiteko relevantzia, nolabaiteko garrantzia izan behar duela. Egia da, relevantzia zer den edo garrantzia edukitzea zer den, eztabaidagarria den zerbait dela. Ba, batzuentzat garrantzitsua izan daiteken zerbait, beste batzuentzat agian ez da, eta hor debateak egon daitezke. Egon daitezke eta egoten dira, ba, bueno, eztabaidatu daiteke, zerk badaukan lekua edo zerk ez, Wikipedia bezalako entziklopedia batean. Baina, bueno, oinarri bezala bai da garrantzitsua hori pentsatzea, ez da? Nik zerbait idatzi behar balin badut, garrantzia minimo bat izan behar duela kontutan hartu behar dut. Adibide bat jartzeagatik ulertzeko zertaz ari garren relevantzia aipatzen degunean. Nik adibidez ezingo nuke nire kuadrillari buruzko artikulu bat idatzi, naiz eta pentsatu nire kuadrilla munduko kuadrillarik zoragarriena dela, ba ez du merezi Wikipedian artikulu bat, eta ezingo nuke idatzi, ba nire kuadrillan Jon, Peio, Ainara, Maider eta nik osatzen dugula, eta ostiraletan pote bat hartzeko elkartzen garela auzoko betiko tabernan, eta asteburuetan mendira joatea gustatzen zaigula. Informazio hori, naiz eta nik nire kuadrilla izugarri maitatu, ez da nahikoa garrantzitsua, nahikoa relevantea entziklopedia batean sartzeko. Baina imaginatu, nire kuadrilla aukeratzen dutela mundu osoko kuadrilla guztien artean, ba, ilargira NASAk egingo duen espedizio batean, joan dadin. Bale? Ba, ikertzeko nola funtzionatzen duen kuadrilla batek sozialki, ilargira egindako bidaia batean, eta ondoren, ba, ondorioak aztertu, eta horren ikerketa bat egin. Imaginatu nire kuadrilla aukeratzen dutela horretarako. Kasu horretan, nire kuadrillak, bai, mereziko luke artikulu bat Wikipedian. Euskarazko Wikipedian, eta gainontzeko Wikipedia guztietan ere, bai, relevantzia edo garrantzia handiko zerbait egin duelako. Eta kasu hortan, kuadrillari buruzko artikulua idatziko banu, jarri nezake, ba, nire kuadrilla zeinek osatzen duen, poteatzeko ze ohitura daukagun, eta asteburuetan mendira joaten garen, edo ez. Ba, bueno, detaile horiek kuadrilla hobeto ezagutzeko balio dezaketelako. Hor dago diferentzia, bai, badakit oso adibide simplea, kutrea izan daitekela, baina nik uste balio duela hobeto ulertzeko garrantziaz edo relevantzia esaten degunean zertaz ari garen. Idazterakoan kontutan hartu behar dugun beste gauza bat da, alik eta ikuspuntu neutralena mantendu behar dugula. Bai, nik gai baten inguruan idatzi behar baldin badet artikulu bat, artikulu horretan ezin da nabaritu nik gai horrekiko daukadan iritzia. Nire ikuspuntuak hortik kanpo geratu behar du. Horrek ez du esan nahi artikuluan iritzi ezberdinak baldin badaude iritzi horiek sartu behar ez ditudanik. Sartu ditzaket eta sartu behar ditut gai baten inguruan dauden ikuspuntu ezberdinak. Baina beti esan beharko dut nork emandako iritzia den eta pixu berdina eskaini beharko diet iritzi ezberdinei. Hau ere, hala ere, tentu sartu behar den zerbait da, ze gauza bat da iritzi ezberdinak izatea eta maila berdinean dauden ikuspuntu ezberdinak izatea, eta beste gauza bat da establezitua eta frogatua dagoen zerbaiten inguruan kontrakotasun edo bestelako alternatiba batzuk proposatzea. Hau da, adibidez, nik lurrari buruzko artikulua egiten baldin badet, ez diot pixu bera emango, lurra esferikoa dela esaten duen ikuspuntu horri, edo lurra laua dela esaten duenari. Bai, ze ez daude posizio berean. Ikerketek eta zientziak frogatu du lurraren itxura, lurraren forma zein dan, bai, esferikoa, beti komilen artean, bat txapalagoa delako bi puntuetatik. Baina, bueno, hori frogatua dagoen zerbait da, eta horri emango diot dagokion lekua, bai, lurrari buruzko artikulua idatziko dudanean, lurraren formari buruzko atalean,
hori da azalduko dudana. Gero agian sartu dezaket beste atalen bat lurraren formaren inguruko alternatiba ezberdinak proposatzen dituzten beste teoria batzuk aipatuz, eta hor sartu nezake ba, lurra laua dela esaten duen teoria, edo sartu nezake baita ere lurra esferikoa eta barrutik hutsa dela esaten duen beste teoria bat, hor pilatu nitzake eta aipatu nitzake teoria guzti horiek, baina ez diet inola ere pixu bera emango. Ez direlako bi iritzi ezberdin, bat frogatutako gauza bat da, eta bestea, ba bueno, teoria alternatibo bat. Espero dut adibidearekin ulertzea neutraltasuna esaten dudanean zertaz ari naizen. Eta honi lotuta, aipatu nahi ditut erreferentziak. Gogoratu dezagun, Wikipedian idazten ari gara eta Wikipedia entziklopedia bat da. Wikipedia ez da zerbait lehenengo aldiz publikatzeko leku bat. Bai, nik ikergetaren bat egin baldin badut, edo zerbait publikatu nahi baldin badut, zerbait orain arte inoiz publikatu ez dena, ezin dut Wikipedian egin. Horretarako, ba, artikuluak, artikulu zientifikoak, edo liburuak, edo bestelako publikazioak daude. Wikipedian ez da ezer lehen aldiz publikatzen. Wikipedian egiten dena da, ordura arte beste nunbaiten publikatutakoa bildu eta irakurleari aurkeztu. Eta esan bezala hemen garrantzia handia dute erreferentziek. Irakurleari esan behar diot, irakurtzen ari den hori, nik idatzi deten hori, nundik atera deten, nundik ateratako informazioa den. Ba, ze liburutan konsultatu dudan, edo ze artikulutan publikatu den, edo irakurleak aukera eduki behar du irakurtzen ari den hori benetan hala dela konprobatu ahal izateko, bai eta jatorrizko iturrira joateko. Horregatik, ba, entziklopedia honetako elementu garrantzitsuenetariko bat erreferentziak dira. Eta hau guztia esan da, esaldi honetako azkenengo elementura iritsiko ginateke. Entziklopedia askea, bai? Wikipedia entziklopedia aske bat da, eta askea kontzeptu horrek, ba, esan nahi asko ditu. Alde batetik, askea da edonork editatu dezakelako, edonork egin ditzakelako ekarpenak. Eta edonor esaten dugunean, edo lehen esan bezala, zuk ere aipatzen genuenean, horrek esan nahi du modu anonimoan ere egin daitezkela ekarpenak. Bai, nik nere izena emanda egin ditzaket aldaketak Wikipedian, baina izenik eman gabe modu anonimo batean ere egin ditzaket. Eta egia da honek batzuetan zailtasun asko sortzen dituela, baina Wikipediak dituen urte guzti hauetako esperientziak erakutsi du ekarpen oso interesgarriak eta oso baliotsuak lortzen direla anonimotasuneko aukerarekin. Eta beraz, alde honak eta txarrak balantzan jarrita, oraingoz behintzat alde honek irabazten dute eta horregatik, ba, anonimotasunetikan editatzeko aukera mantentzen du Wikipediak. Askea da baita ere edonor kontsultatu dezakelako. Egia da, ba, bueno, interneterako konexio bat eta gailu bat behar dezula Wikipedia konsultatzeko, baina doakoa da, ez daukazu ordaindu beharrik bertara sartzeko, ez dirutan, ez da publizitatean ere, ze, bueno, interneten gauza kontsumitzen ditugunean, askotan hartzailearen aldetik zerbait ordaintzeko modua publizitatea jasotzea da. Esan bezala, ez da Wikipediaren kasua, Wikipediak ez du publizitaterik, eta, ba, bueno, edonork kontsultatu dezake. Eta azkenik, Wikipedia askea da edukien ikuspuntu batetik. Wikipedian dauden eduki guztiak erabilera askekoak dira. Neri, Wikipediako artikulu bat asko gustatzen bazait, edo oso interesgarria iruditzen baldin bazait, nahi baldin badet, inprimatu dezaket, edo liburu formatua eman diezaioket, eta oparitu dezaket, edo saldu dezaket. Nahi dudana egin dezaket Wikipedian sartuta dagoen edukiarekin. Horrek suposatzen du, Wikipedian sartzen dugun eduki guztiak ere, erabilera askekoa izan behar dula. Bai, nik ezin dut Wikipedian jarri erabilera eskubideak mugatuta dituen eduki bat. Eta honekin bukatuko genuke sarreran agertzen zaigun esalditxo horren inguruko analisia. Bai, esan bezala esaldi simple bat ematen du, baina pixka bat begiratzen hasiz gero, ba, Wikipediari buruz asko adierazten duen esaldi bat da. Eta hauxe litzateke lehenengo bideo honetan esan beharreko guztia. Urrengo bideoan komunitateari buruz hitz egingo dugu. Esan dugu euskarazko Wikipedia eta Wikipedia guztiak auzolanean eraikitzen diren entziklopediak direla eta urrengo bideoan ikusiko dugu komunitate horrek pixka bat nola funtzionatzen duen eta nola egiten den auzolan hori. Besterik ez oraingoz. Eskerrik asko eta urrengo bideora arte.